Formazioa gaur egungo gertatzen ari den industria 4.0 edo teknologia aldaketa, innovazio honetan oso garrantzitsua da. Teknologia gehiago ateratzen, denbora motzagoan eta oso azkarri aldatzen gaur egungo industria, eta horrek eskatzen duena da formazio beti egotea formazio honetan, eta noski edukitzea nolabaiteko base on bat, ez? Gure departamentukan hasi gara pixka bat fijatzen beste produktu mota bat saltzeko beharra daukagula, ez? Izan daiteke softwarea edo zerbitzu moduan gure ezagutzak, eta beraz, daukagun azkenean langile plantillak ohitu daude gauza batera, eta nolabait joan behar gara pixka bat eraldatzen, bai formakuntzaz edo bai jende berria hartuz, beste norabide batera, o gutxienez zati bat beste norabide hortan, ez?